Nerea Zurmendi Zabaleta, ongi etorri txapera. Eskerrik asko, atxaldeon. Beno, 40 urte eta gero, ez dakit kalkuluak edo egin ditudan, edo gaizki ez naiz oso matematika zalea, baina 40 urte eta gero, kazetaritza, bueno, utzi edo aurre jubilazio bat edo hartu duzu, eta zer moduz bizi zara orain? Alde handirik ere ez pentsa dagoenik, pobreago bizi naiz, oraindik langabezia, txapuzaren batzu, pobreago zubi lanak egin behar dira? Bai, lanak denetarikoak, baina gustora, bizitza partikularra berreskuratzen eta gauzei beste ertz batetik begiratzen. Beste ikuspuntu bat. Bai, ikuspuntua atzei, eoskorra naiz eta ikuspuntua atzei diegi aldatzen. Baina begiratzeko tokia aldatu daitezke. Bai, ondo. Ez da gutxi. Bueno, txikitatik ez dakit, 40 urte horretan, ez dakit nolakoa zen Nerea txikia, oda historiazalea, saltxera zen, bizia, isilik egoten etzenetakoa aurre ikusten dut. Historiazalea bai, baina entzunzalea nintzen batez ere bai. Gure amonak oso ondo kontatzen zituen kontuk, beretzako etzian kontuk, beretzako zen bere munduaren kontaketa zen. Eta horrek ohitu nindun entzutera, galdetzera, irakurtzeraren ikuste horrek irakurtzaletu ninduela, historiekiko miresmen horrek. Eta gero jakina beti galdetu egin behar, eta ni nintzen nolabait definitzeko eta askotan entzun nuen hitz errepikatzeko repipi hutsa. Bai, Bai. Nire zaletasun nagusia zen galdetzea batez ere tokatzen etzanean, erantzunekin gusturez gelditzea eta galdetzen jarraitzea inguruko dana kasarretu arte, nazkatu arte. Eta gaina oso txikiten hasi nintzen hitz egiten. Oinez ez nintzen oso trebea, baina isildu gabe mingainakin. Eta beti saiatu naiz 62 urte daramatzat hori kontrolatu nahian, baina gainezka egiten didate hitzek, ezin. Bolako esan nintzen eta igual zu jarraitzen dut funtsezko kontu horietan, bai. Ze ondo. Eta horrekin, hau da esan duzu irakurzaletasuna, entzutea, galderak egitea. Azkar jakin zenuen zure bizitzaren norabidea kazetaritzatik izango zela? Ez. Nin badakit hau, ez da oso ondo gelditzen, ze kazetaritza kasu askotan bokazionala izaten da. Nire kasuan bokaziotik ez zuen ezer euki. Egia da, txistea emango du, baina lagun batekin erabaki nuen kazetaritza ikastea, Benidorren ovni bat ikusi genuen gauean, eta ovnia ikusi genuen ze periodikotan azaldu zen biharamunean. Ez zela zure bion kontua, ez da? Ez da gure bion kontua. Orduan, batez ere izan ziren kontu logistikoak. Nik Iruñan ikasi nahi nuen zerbait, ze banuen nun bizi, Iruñan ikasitakoan nintzen lehendik ere, lantxo baten aukera ere baneukan, eta gero nahi nuen karrera erraz bat. Amak ez dut uste hau inoiz ikusiko duenik, enkargatuko naiz ni, ama enpeinatuta zionik euskal filologia egin behar nuela, garaia haietan, irten bide, eta ez. Baina nire sekulako perez ematen zidan. Eta ni soziologia egin nahi nuen, eta ez nuen biderik aurkitzen, eta azkenean esan nuen, kuadrilla mantendu dezaket Iruñan, lantxo bat ere badaukat, nun lo egin doan, eta karrera erreza, kazetaritza. Eta horrela izan zen? Horrela izan zen. Bete ziren? Bueno, karrera teologia bitan penkatu nuen, eta ekonomia 8. deialdian aprobatu, eta hori, etzan parterik atseginena izan. Bai, baina nik hain zuzen ere neukan beka bakarra zen unibertsitate hortarako. Neukan diru laguntza bakarraren baldintza zen hor ikastea, bai. Eta lana ere, neukan Iruñan neukan lana, Borren Adonibaneko gau eskolan, gero Arturo Kampionen. Orduan, kontuak atera eta bideragarriena Eurasia zen. Eta gero lehioan bukatu nuen, ia lanean hasita nengoelako, baina bai, bokaziotik ez zuen, bokazioa ez, ofizioa estimatzen ikasi nuen ia lanean hasita. Bai. Zer, 82an hasi zinen lanean? Bai, bueltertan. Deian, okerrez dago? Deian, bai. Zer izan zen, ez da, erredakzioarekin esan zen, bueno, pixka bat ofizioa maitatzen edo baloratzen behintzat hasi zinela. Nola gogoratzen duzu orduko garaiura, zure lana sartzea, emakumea, kazetaria gainera, ez dakit emakume asko egongo ziren? Emakume desente zeuden, garai hartan Deian, nik buelta asko eman ditun, Iruñan hasi nintzen, gero bat-batean deitu ninduten egun batetik bestera Bilbon utxuneren bat sortu zen, hain zuzen ere nire madarikazioa izan den horretan, euskarazko kontuak gobernatzeko baten bat falta zen, eta harrera eman ninduten Bilbora.
talde bat bat zeon lehen, Martin Ugalde buru izan zuena, eta haiek utzita zeuden, eta beste primoren bat behar zuten, eta ni Iruñan nengoen, ikasten eta lanean, eta klaseak ematen, eta lanean, eta ara jo nintzenean, izan zen, bat batean, erredakzio heldu baten dinamikan txertatzea, eta oso oroitzapen onak dauzkat. Oso oroitzapen onak dauzkat, oso kazetari onak neuzkan inguruan, eta asko ikasi nuen, baina, ura behien zantzala, master bat, erabatekoa eta hilabete gutxikoa. Eta emakume desiente zeuden, bai, emakume desiente zeuden. Eta gero, bai garai horretan, baina gero zure ibilbide guztian, ez dakit, kazetari asko egongo ziren, baina euskal esparruan lan egiten zuten emakumeak, ez dakit, hor nolabaiteko, ez dakit, deserosotasunik, edo topatu izan duzu emakume izanagatik, edo, ez dakit, gainera, galderak egiteko emakumea, konformatzen ez den erresa gainera. Lan arruntean ez, zegero nire izaera ere ez da oso gozoa, hori onartu beharra dago. Ez, erraz haserretzeko ere banaiz, eta hori, ez naiz erosoa eramateko, eta beldurrik ere ez neukan erakusteko ez nintzela batere erosoa, orduan alde horretatik segituan jarri zidaten fama, hori inaguantablea da, eta bueno, ondo funtzionatu du. Arazoak izan nituen, eta hasi nintzen arazoak zertziren jakiten, ez dut esango igoala, baina bai ardurak hartu ala. Ardurak hartu ala bai. Arrunta zinenean, arrunta, hau da, beste batzuen esanetara zuen momentuan, ez zegoen inolako arazori, batez ere erantzuten baldin bazenuen. Eta ni marroiak irentzi ditut, baina nire habilidetako bat zen marroiak irentztea, ez dakiz zergatik, baina nire tokatzen zitzaizkidan asko. Baina gero hasi nintzenean ardurak hartzen eta koskatxo bat gora egiten eta erabakiak hartzen, beste batzuei egingo zieten erabakiak hartzen, orduan bai hasi nintzen ezoikoagoa zen rol bat zen heinean, komplikatuago izan zen, baina pare bat episodio desagradable kenduta, eta nik uste dut episodio kidentzat niretzat bezain desagradablea izan zela azkenean. Ez dut, aitortu beharra daukat ez duela aparteko arazorik izan. Eta aipatu duzu aurretik, ez da? Norbait behar zutela euskal gaietarako, ez da? Eta zure ibilbidea egia da, oso lotuta egondala euskal gaiekin, euskararekin, eta ez dakit orain ja maldizio bat izan da, edo bendizio bat, edo ez dakit nola ala izan da, ez da? Ez bat ez bestea, zen gaina beti lan egin dut gaztelaniaz eta euskeraz. Euskarazkoa beti izan da, ez nuke esango, bai, osagarri bat, hortarako deitu nauten edabideetan ere osagarri bat izan da. Osagarri bat edo... Betelana ez dut esango. Ez, betelana, bai, esango dut, eta niretzako ere askotan betelana izan da. Nik nire ibilbide nagusia gaztelaniaz egin dut. Lan egin dudan arlo guztietan, hezkuntzan bere garaian, kulturan urte askoan, eta gona izenen guztietan gizarte sailak dituen alor desberdinetan. Hor, kenduta hizkuntza politikaren inguruko kontuak, bai euskaraz eta bai gaztelaniaz lan egiten genuen, eta gero kulturan, euskal kulturaren ingurukoak jakina, euskal kulturaren ingurukoak, euskal sorkuntzari buruz gaztelaniaz hitz egitea batzuetan komenigarria da, baina niretzako nire lehentasuna horren hartzaile zuzenak izan dira beti, eta hori kenduta nik bietara lan egin dut, baina horrek bialde dauzka. Batetik nik egin dudan lana, eta gero bestetik zein izan den nagusiki ez, ia erabat gaztelaniaz izan diren edabideek euskerari egin nahi izan dioten tokia eta hori kudeatu behar izanaz. Hori... Ez da erreza izan behar. Hori ezinezkoa da. Da, lehendabiziko fase batean etsigarria. Eta etsipenaren ondotik dator amorrua. Eta gaina ez da nobedadea, ez da inolako esklusiba, mila tokitan esan dut, eta beti esan dut ez daukala zentzu hondirik nire ikuspegitik. Egin diren saio guztiak gaizketera baldin badira, denak. Eta eremu desberdinetakoak, era desberdinetako edabideetan, egin diren saio guztiak gaizketera dira. Elkarbizitzan, euskara eta gaztelaniaren arteko elkarbizitzan, enborra gaztelaniazkoa baldin bada, euskarazko adarrak zein egiteko izango duen argi daukagu. Orduan,
ez dut uste bideragarria denik euskararentzat etoki duin bat nahi baldin badugu. Egin daiteke, egingarria da, baina beti ere menpekotasun horretatik. Orduan, nik etsipenetik ekin izan diot beti, eta hor badago gauza kurioso bat. 1983an sentitzen nuen gauza berbera sentitu dut 2023an ekin nionean eta alde egin dudanean. Horrek esango du nik ez daukadala evoluziorako gaitasun handirik, edo esango du gauzak ezin direla gehiegi aldatu esparru horretan. Etxituta zaude hor alde horretatik? Ez, etxituta ez, uste dut eta mila bider esan dut, eta foro ezberdinetan. Nik uste dut euskerak komunikabideetan izan dezaken, izan duen eta izango duen garapena euskararen eskutik joango dela, eta euskarazko komunikabideetan eta euskarazko komunikazio esparruan. Halako mixturak, ez dakit nora eraman dezaketen. Momentu zehatzen batean, baliteke izatea bere funtzioa, baina oso mugatua eta oso zehatza, baina bestela ez dut uste euskararen aurrera biderako ekarpen handirik egin daitekeenik hortik. Eta ez dut orain esaten, ardura guztietatik libre nagoenean ez dut esaten. Aurretikan ere esan duzu. Bai, aurretikan beti okidot oso argi, eta ordaindu didatenei ere esan diet argi. Bai, ados. Eta hori eskertu behar diet, ordaintzen jarraitu dute. Ja, bintzak hori ez da. Eta zure ustez, ze zaugarri eduki behar ditu kazetari on batek? Jakingo banu. Nik uste kazetari on, zen kazetari txar batek eduki behar duen lehendabiziko ezaugarrian ere ustez da zer egin nahi duen argi eukitzea. Eta bere ez egiteko asko egon daitezke, berak zer egin nahi duen argi euki. Eta gero moldatzen joan. Adibidez edo zangizter? Idatzi nahi baldin badu, ondo idatzi. Esatari izan nahi baldin badu, ondo hitz egin. Gai batean sakondu nahi baldin badu, sakondu. Gauzak ahalik eta ondoen egiten saiatu. Eta gero ez konformatu lehendabiziko bertsioarekin. Bere buruaz ziur egon, alduen neurrian behintzat, naiz eta esango dioten zuk ez daukazu eskarmenturik, zu baino asko zer gehiago dakigu, ez zera inor, ez irentzi botatzen dizuten dena, kritikoa izan, ikuspegi kritikoa auki. Ez izan ausartegia, galbaea ere oso eskura auki, baino bateratu ikuspegi kritiko hori eta norberaren ikuspegia ere galbaetik pasatu. Eta presari beti presakako lana da, zuke bakizu, presakako lana da, baina presak ez du zertan inposatzen arduragabekeria. Eta presa askotan arduragabekeriarekin nahazten da. Eta bi hoien arteko oreka mantentzea eta oreka horri eusteari askotan ez da erresa izaten, eskatzen dizu zure nagusiarekin diskutitzea edo zure irizpideari eusteko momentu ez oso erosoetara iristea, baina ikuste dut horiek direla ofizioaren funtsezko ezaugarriak. Eta gero hortik aurrera bat izango da oso ona, beste bat izango da erdipurdikoa eta beste bat izango da korrientea. Kazetarian artean nik ere uste dut dendarien, kirolarien eta zientzialarien artean bezala ere danetik behar dela munduan eta guztio daukagula gure tokia. Onak direnak eta korrientea gehanok. Esan duzu ez da, kazetaritza galderekin lotzen dugu, baina lehen aipatu duzu baita ere, entzule ona izateare garrantzitsua da, ez da? Niretzako garrantzitsuagoa. Niretzako garrantzitsuena hori da. Entzuten ez baldin badakizu, gero ezin dezu galdetu. Nik ez dut uste inoiz izan nahi zenik ez naiz izan inoiz elkarrizketatzaile ona. Eta segurunik izan da egoa handiegia daukadalako. Kazetarion bekatu handienetako bat hori da, egoan patua. Eta gero gaina esatea oso apala gehala, baina hori beste kontu bada. Baina gauzak ondo kontatzeko eta galdetzen jakiteko, batez ere entzuten jakin behar da. Entzun eta kontatu ez dizutena irudikatzen saiatu eta beste nonbait bilatu, kontatu didaten honetan ze falta da, da justu prentsa horraren kontrako estrategia.
Bai, funtsezkoa. Entzuten jakitea eta utsuneak betetzen saiatzea funtsezkoa, bai, nire ustez. Hala ere, hasi zinenetik gaur egunera ofizioa asko aldatu da? Hala bada zertan? Nik esango nuke ofizioa berez ez dela aldatu, azken batean lan bera da. Aldatu dira baldintzak. Eta presarekin lotutako kontu horiek ere bai, ez? Presa beti izan dugu, baina gaur egun batez ere hedabide digitaletan eta dagoen behin-behinekotasun hori lehen ezan existitzen. Lehen gehienez ere egunkarietan lan egiten genuen, egun batetik besterako zera, ikusentzunezkoetan bazuten denboraren da informatiboaren presioa, baina mundu digitala iritsi zanean, internet iritsi zanean, ikusten dut hor hasi ginela terminoak nahazten. Eta kazetaritza orokortzat jotzen, akaso beste zerbait zena. Zer ikusten dut izan daitekela, behin-behinekotasuna landu daiteke, baina horrek ez du eragotzi behar lanketa sakonagoa eta lanketa patxaratsuagoa. Eta nik uste dut bi mundu horien arteko orekak pixka deskolokatu gaituela. Aldatu da asko baldintzatan, onartu beharra dago lan baldintza gureak asko zero beak zirela, egonkortasuna ez nuke esango hasieratik genukala, baina negozio egonkorragoa zala. Hedabide tradizionalez ari naiz, batez ere nik horiek ezagutzen ditut eta batez ere prentsa idatzi ezagutzen dut. Neurri batean gu ginen, eta niz naiz batere nostalgikoa, ikusten ditu kazetari gazteak sekulako prestakuntzarekin, baina daukate prestakuntzalako multidisziplinar oso abaniko zabalekoa eta lur hartzea kostatzen zaie. Gu ginen sota, zaldia eta erregea. Aukera gutxi geneuzkan alde horretatik eta egiten genuenean murgiltzen ginen eta hor jarraitzen genuen. Baina bageneukan ofizioari begiratzeko eta ofizioari heltzeko modu patxadatsuagoa. Zegero gainea, internet esate baterako iraultza izan da arlo guztietan eta hedabideen arloan ere bai. Eta karo, ni Olibeti batekin hasi nintzen eta badakitago Amonatxoren kontuen itxurako atala izango dela, baina gu Olibeti batekin hasi ginen eta Olibeti altxatu behar genuen, ze letra larriak eta dana jarri behar genuen paper batzuetan pegatu kola txuri batekin eta gero azpimarka, en fin, desastre batzen dira. Erabatekoa. Baina prozesuak berak ematen zizun gauzak hobeto pentsatzeko eta hobeto lantzeko hastia. Zerbait aurkitzea oso komplikatua zen, iturriak zeuk landu behartzen dituen, iturri zuzenak geneuzkan, alde horretatik nostalgia puntu bat ere badaukat, ezta? Etzen neukan prentsa bulegoen bitartez iritsi beharrik toki guztietara, ez dakit, eta ez nuke itxura eman nahiko, garai, ez ditut mitifikatu nahi garai haiek. Oso desberdinak ziren, baina batez ere horregatik, ez? Materiala lantzeko modua oso desberdina zalako. Eta aipatu duzu, ez da, aldaketa hori, belaunaldi aldaketa, eta gaur egun kazetaritza ikasten ari den, ez da, gazte bati, zer esako zenioke, aipatu dituzu, kazetari on batek izan behar dituen... Eta txar batek ere bai. Eta txar batek ere bai. Ez dakit, nahi oraindik batzutan harritzen dira delako, kazetaritza ikasteko gogoa jarraitzen du oraindik, ez da, zuk zer esako zenieke ikasten ari direnei? Nik egia esan 8 urtez izan ditut ikasle kazetari izan nahi zutenak, orduan beti esaten niena, nire ikaslei esaten niena errepikatzen nahiko izango litzateke, ez? Ez sekula konformatu aurreneko bertsioarekin. Ez inoiz konformatu aurreneko bertsioarekin. Eta lanean 2 ordu gehiago sartu behar baldin badituzu, ikusi arte aurreneko bertsio horrek, sinesgarri itxura izateaz gain fundamentu ere baduela, orduan tira aurrera. Eta adi prentsa barreiz, batzuk osonak izaten dira, baina prentsa bar bat sinatzen duzunean ez duzu sinatzen zure lana, baizik eta beste norbaitena. Nik gaur egun batez ere dagoen informazio sarrera ikaragarriarekin, nire iradukizuna hori izango litzateke. Ez konformatu aurreneko bertsioarekin, eman buelta bat, denbora asko ez baldin badaukazu ere, eta hildo bat ikusten baldin baduzu zure hildo hori arrazoizkoa dela eta eusten diela kritikei, eutsi horri aldezun arte, eta zure lanpostu arriskuan daukazun arte jakina.
baina eutxi hori, intuizioak askotan ondo funtzionatzen du. Zuri ibilbidean zehar, eundaka milaka elkarrizketa, artikulu idatziko zenituen, batemat gelditu zaizu horrela gogoan hiltzatuta? Bai, gelditu zaizkit asko batez ere, erreportaje eta horrelakoetan gelditu zaizkit oso esperientzia gogorra, 80ko hamarkadako esperientzia oso gogorrak, ze garai hartan kazetario geunden gauza gertatzen ziren tokian. Nik oso gogoan dut hasi eta 3 hilabetera edo sekulako tentatu bat egon zen, 4 hildakorekin Guardia Zibilako poliziak ezakitzen, eta ara joan ginen, eta hildakoak hiltzen ikusi genitun. Eta momentu horiek, gero beste konsiderazio batzuk alde batera utzita, baina hori ezin dezu begietatik kendu, hori betirako gelditzen zaizu begietan hiltzatua. Oiz mendiko istripuan esate baterako, gaur egun hori pentsa ezin izango litzateke, baina han sartu ginen basoan, eta nik oraindik amesgaiztoak baditut, eta lankide batzuekin ere komentatu izan dut. Guk ikusi genitun gorpuzatiak zuhaitzetan. Hori gaur egun pentsa ezina da hemen gure inguruan, beste kazetaritza mota bat egiten baldin badezu, bai. Hoiek hor gelditzen zaizkizu, baina arrazoi estra periodistikoetatik, ez? Eta gero, aurreneko elkarrizketa haietan ere, beti aurkitzen zenuen halako zera bat. Baina, bida, ez elkarrizketa oso gogoangarriak izan direlako, ze akaso txapuza bat zen elkarrizketa bezala, baina nik oso, eta azken urte hauetako esperientzien artean, oso gogoan gelditu zaizkit, hainbat emakume idazleekin egindako elkarrizketak. Batez ere, beraien eskuzabaltasuna goraipatzeko, ez da? Sari bat izan dela pentsatu izan dut eta sensazio asko. Gogoan dauzkat, ez dakit, baina Laine Agirrerekin, Maixa Zugaztirekin, Castillo Suárez, eta baditut elkarrizketak oso gogoan ditudanak, baina elkarrizketatuaren eskuzabaltasunagatik. Eta gero badago beste pertsona bat, enrollatzen nahi naiz, baina pentsatzen hasita, badago pertsona bat, elkarrizketatuta gero, bake sensazioarekin gelditu naiz beti, eta Angel Lertxundi. Eta Juan Mari Torrealdairekin ere hori gertatu izan zait. Elkarrizketa bukatu, eta sensazio izan da, zenbait ikasi dudan, eta hori, bake sensazio hori. Beste batzuekin aldiz, esan dut, eskerra bukatu da, bestela, ikitxura txarra zekarren, eta bukatu dugu behintzat, baina emakume idazleen kasu hori, bai. Zenbat ikasketa ez da, horre ere ez da? Bai, ikusten duzu gaina, akaso zu gai etzeran puntuetara nola iritsi diran beraiek, eta batez ere ze eskuzabal izan diren hori guztia partekatzeko orduan. Ez bakarrik liburuetan, eta ez bakarrik irakurri guztiekin, baizik eta momentu horretan elkarrizketa egiten ari zaien kazetari besterik gabekoarekin, bai. Eta adierazpen askatasunari buruz, zer iritzi daukazu? Sinisten duzu? Bai, jakina, baina sinisten dut egiazko adierazpen askatasunean, ez baldintzapeko adierazpen askatasunean. Eta nik uste dut adierazpen askatasuna gaur egun baldintzapean dagoela momentu askotan, ze da adierazpen askatasuna, baina momentu horretan kontrola daukatenen baldintzetara egokitzen baldin bada, edo lehentasunetara edo ikuspegietara egokitzen baldin bada, adierazpen askatasunaren ejerzizio hori orduan balio du. Baina parametro horietatik pixka bat mugitzen baldin bazara, segituan jartzen da zalantzan eta segituan jartzen dizuten mozala, jakina. Eta hori gaina legeak babesten du. Adierazpen askatasuna da, zuk ezin duzu egon pixka bat aurdun txistak esaten duen bezala, ez da? Eta nik uste dut adierazpen askatasuna ere badela edo ez dela. Eta gehiago gaude bada, baino. Eta ni bainoak kasu horretan bildurra ematen didate. Kazetari izateaz gain, kolaboratzaile ere hainbat mediotan ere izan zara, eta azken urteetan batez ere ni personalki Euskadi Irratian eta jarraitu zaitu. Ez daukazu, zure iritzia emateko arazorik nabarmentzen denez, ez daukazu arazorik. Beharko nuke gehiago, beharko nuke, arazo gehiago izan beharko nuke iritzi emateko orduan. Argi eta garbitze egiten duen emakumea zara. Baina, nik uste dut iritzi gehiagi dabilela airean, eta ni ere hor, banaiz kulpante, eta nik ere badut, zer asko aipatzen da impostorearen sindromea edo, ez ni sindromerik ez daukat, ni askotan impostore hutsa naiz. Ze inguruan eukitzen ditut, gaiei buruz asko dakitenak,
Eta hortartean, egia esan, nik ez daukat mai gainean jartzen den denari buruzko iritzirik. Eta askotan saiatzen naiz, edo testuingurua osatzen, edo beste ari batetik tiraka gauza beste ikuspegi batetik begiratzen. Eta gehiegitan aho bero bat naizenez eta berritxu hutsa, iritzi gehiegi ere bai, eta askotan fundamentu handirik gabeak. Baina oso gustora egon naiz beti, kolaboratu dudan toki guztietan oso esperientzia, bai idatzizko prentsan eta baita irratian ere beti izan da oso esperientzia aberasgarria, polita, eta hor izan zaitezke erabat zeu. Ez dauzkazu sei jefe gainean. Baina, damutu zara inoiz? Adibidez, esan dezun iritzi bat dela eta oman dira? Bai, asko hitz egiten duenak, asko sartzen duanka, eta damutzen naiz, baina ez dut nire burua zigortzen. Ez dizu lorik loak entzen? Ez dut lorik egiten, ala generalean, baina nire oker iritzi, bai. Damutu ez, baina isilik gelditu izan banintz, hori askotan esaten dut, bai. Gaur ere bai pare bat aldiz, bai, hori ere askotan esaten dut. Eta elkarrizketa bukatzeko pixka bat, galdetu nahiko nitzuke, geratzen zaizu ametsik betetzeko? Bai, eta badakit, emango du pelote hutsa dela, baina ez da, euskara hutsezko edabide batean lan egin gabe bukatu dut nire ibilbidea. Hori da, faltan ematen dudana. Hori konpondu daiteke, ez da? Ez. Ia sepek ez dituzten, ez. Sepek harrapatuten nauka. Ez, baina hori egia da, bai. Eta oso lotura zuzena izan nuen, eta izan zen arroen nagoena, ez dut esango, baina esperientziarik ederrena, Euskaldunen Egunkariaren sorreran izan nuen, Raul Txikiura, baina niretzako izan zen esperientzia zoragarria batez ere, ezagutu nelako jende marabillosoa eta guztiz miresgarria, baina gero ez da inoiz tokatu, ez dira inoiz eskaini. Zer raro, ez da? Ez dira inoiz ez, egia da. Nola da posible hau? Bastakit, baina atzera egitea... Zaila, ez da? Zaila, baina bai, egia da, hori da... Beste batzuk esango zuten, bani gustatuko litzaidake, bastakit zepena, nire ametsa zan, nazioarteko erreportari izan, eta ez dakit noa junda. Ez? Zurea? Bai. Baina, bueno, ez da tokatu. Ez da tokatu. Euskararen inguruan bai, euskararekin bai, baita ere, baina... Bai, baina... Hoxe gelditzen da. Ez, eta gainea, benetan, eta ez da peloteo, badakit oso gaizki geldituko naizela, eta emango duela hemen, hain naizela peloteo hutsean. Baina eske benetan uste dut, azken urte hauetan kazetaritzak aurrera egin duen eremuetako badala euskarazko hedabideen eremua. Eta hori bertatik bertara ez ikusteak eta ez ezagutzeak, prentsaurreko ibili naiz, batez ere berrian eta garan eta dabiltzan, kultura inguruan dabiltzanekin, eta zuen baina ze gauzak egite dituzuen, ze gauza errek egite dituzuen, zuek ere bai jakina, baina gutxiago tokatu zait. Eta bai, hori ez ezagutzea, garapen hori hurbiletek ez ezagutzea, ematen dit pena pixka bat, baina eta zer hartatzen, eta konforme. Egin dudanarekin konforme. Oso ondo, Nerea, plazer bat izan da, zerekin elkarrizketa hau egitea, aspalditik naukan gordeta, aspalditik ezatzen gara gainera, prentsaurrekotan eta horrelakoetan, eta bestaldean jartzeko gogoa banuen, mil esker. Uste dela nire bizitzan egiten didaten aurreneko elkarrizketa. Zer esaten didazu? Esklusiba daukagu? Esklusiba daukagu. Bueno, horrekin... Eta beti bezala gehiagitze egingo nuen, eta gero errepesatzen hasiko naiz eta damutuko naiz, baina zer egingo dugu. Mil esker, Nerea. Mil esker zuei. Hora, telebistako konkursoen moduan. Bale. Inoiz egin duzu elkarrizketaren bat galderak prestatu gabe zenbait milioi nahi dezu esatea? Bai, askotan. Inoiz damutu zara zure iritzia emateagatik? Bai, hori ere desentetan. Inoiz esan dizute zerbait oso garrantzitsua off the record? Bai, baina hori nahi baino gutxiagotan. Kazetaritzak ofizio bezala badu etorkizunik? Ikuste dut,
askatasunak eta gizakiaren ikuspegi kritikoak etorkizuna daukaten neurrian, kazetaritzak baduela etorkizunik, baina aurreneko premisa da garrantzitsuena. Idaztean akatsik egiten duzu asko. Nori ez zenioke inoiz elkarrizketa bat egingo. Edozein egingo nioke elkarrizketa bat. Eta askotan gutxien espero dezun pertsonarekin edo gutxien estimatzen duzunarekin edo argitze egiteko. Nazkagarrien iruditzen zaizunarekin, orduan segite dituzu elkarrizketa ederrak eta gustora gelditzen zean horietakoak. Eta hau da dena? Ba, listo.